Beraz, ezkerra batu egiten denean eta lortu egiten denean akordu horietara heltzea oso pozgarria da. Nik uste dut hori dela gu bereizten gaituen edo gu identifikatzen gaituen elementua. EH Bilduren barruan sortu eginda akordioaren kultura. Eta elkarganakorako errespetua eta onarpena. Eta uste dut hori izan dela hain zuzen ere gure ezaugarri bat dauden lekura ekarri gaituena. Batzutan pentsatzen dugu gauzak betikoak direna, baina ondo etorri daiteke gogoratzea iragan hurbila eta ze denbora gutxi pasatu dan Bildu sortu denetik, Amaiur sortu denetik eta Euskal Herria Bildu sortu denetik. Egutegia begiratzen badugu, Bildu sortu zen 2011ko maiatzean. Eta Amaiur hilabete batzu beranduago. Urrian sortu zen. 2011az ari gara. Euskal Herria Bildu sortu zen 2012an. Ez dira pasatu ez da 2 urte ere. Uztailean izan zelako. Eta 18-19 hilabete hauetan, koalizio honek lortu du. Alde batetik, Gipuzkoan udaletxe garrantzitsuena eta Aldundia. Lortu du beste edozein indarrek baino zinegotzi gehiago ukitzea Hego Euskal Herrian, 1000tik gora. Lortu du Madrilen Kongresuan Euskaldunen talde handiena, 7 diputatu. Ez dago beste indar abertzalerik horren beste diputatu daukana Madrilen. Lortu du lehenengo indarra izatea oposiziokoa Nafarroan. Eta lehenengo indarra izatea Gasteizen. Eta hori guztia 18-19 hilabetean. Benetan atzera begiratzen badugu, harritzekoa da Euskal Herria Bilduk egin duen ibilbidea. Momentu honetan gara oposizioko lehenengo indarra Hego Euskal Herri osoan. Eta guk beste, inork beste alderdi batek ez dauka horrenbesteko zinegotzi diputatu parlamentari parlamentu guztietan, oposizioan. Benetan harrigarria da. Zerk batu gaitu? Programak batu gaitu, proiektuak. Eta proiektu hori 2 ardatzetan egituratzen da. Batetik ezkerra eta beste batetik burujabetza. Ezkerreko politika bat, hain zuzen ere aurre egiteko politika neoliberalei, eta ez da bakarrik eskumarena, honezkero ikusten ari gara eskutik lotuta doazela bai PNV, bai PC eta bai PP, hitzez eta ekintzez batera doaz, elkarrekin daude, akordio ekonomiko bat egin dute hain zuzen ere ekonomian atzera egiteko zerga fiskalean, batera doaz proiektu ekonomiko guztietan, batera ematen dituzte botuak langileen eskubideak murrizteko, eta batzuek aurretik egin zutena, eta orain besteek egin dutena gauza bera da. Ez dago alderik PNV, PSE eta PP. Egiten ari dira politika bera. Horregatik fundamentala da ezkerreko politika bat planteatzea eta esatea badala posible beste modu batera egitea. Beste politika bat eta beste modu batera egitea. Eta gauden lekuetan egiten ari gara. Eta hori da lasaitasuna ematen diguna. Hau da, esatea gezurra da kontatu dizkidu zuen esaldi horiek. Gezurra da ez dala posible. Gezurra da arrain handiak txikia jaten duela. Gezurra da status quo edo egoera ezin dala aldatu. Gezurra da beti egon direla diferente egin behar direla gauzak. Gainera, ez bakarrik uste dugulako, egiten ari garelako.
Eta horrek oso urduri ipintzen ditu. Oso urduri ipintzen ditu, esanako gezur mordo hori guztia agerian, begibistan, nabarmen gelditzen ari delako. Guk ikusten dugu moduan, eta ja amaitzen noa, guk politika egin nahi dugu ez dagoena beste modu batera banatzeko, baizik eta ez dagoena asmatzeko. Ez dugu nahi orain gobera, baina aurpegi berriekin. Nahi dugu irauli, buelta eman. Hau da, asmatu beste Euskal Herri bat. Uste dugu beste Euskal Herri bat existitzen dela hor nonbait. Eta guk egin behar dugu. Ez dago eredurik, ez dago beste inon. Eskozian modu batera egingo dute, Katalunian beste modu batera, eta guk gure modua ez dago munduko beste inon. Hemen egin behar dugu. Gure modura, gure eredu ekonomikoarekin, gure eredu linguistikoarekin, gure eredu generikoarekin, gure sistema propioa, gure estilo propioa emakume eta gizonen arteko harremanetan. Gure modu propioa hizkuntzari dagokiola. Gure eskubideak beti lehenetsita, eskubide historikoak, eskubide linguistikoak, eskubide ekonomikoak, eskubide laboralak. Guztiak. Eta hori hemen asmatu behar dugula. Beraz, gure abertzaletasuna oinarritzen da sozialismo demokratiko batean. Eta ez, eta hau irakurri behar dut, ze hitz arraroa da, konsensualismo batean. Ez dugu planteatzen konsensuatzea. Ez, planteatzen dugu aldatzea. Aldaketa. Eta horretarako indarrak bildu. Eta hori da zuek gaur hemen aurkezten duzuena Durangon, planteatzen duzuena da, orain arte elkarren ondoan egon zareten horiek, hemendik aurrera batera. Talde bakarra. Hau zuzen ere indarrak batuz eredu aldaketa bultzatzeko. Beraz, zorionak, animo, durangarrak, egiten ari zarete, eta horrek ja abizatzen dit, ja amaitu behar dudala behingoz. Eskerrik asko. Ontsa gure duguna eskonten da guk EH Bildu udaletxien osatzen dugun lantaldeak gure dugun manifestu bat irakurtzia zuen horrien. Eta eskatuko dut hori EH Bildu egin dugun zinegotzie ona etortie. Eta bide batez irakurriko dugun manifestua lagunduko dozku egugaz egunero lanien dabilen jende batek. Eta Eduardo Galeanorena da eta horrela esaten dago. El derecho de soñar no figura entre los 30 derechos humanos que las Naciones Unidas proclamaron a fines de 1948. Pero si no fuera por él y por las aguas que da de beber, los demás derechos se morirían de sed. Deliremos pues por un ratito. El mundo que está patas arriba se pondrá sobre sus pies. Gaur, aspaldiko amets bat gauzatzen hasi gara. Urteetan, kale ezberdinetatik amestutakoa. Batzuetan, kaleen arteko kantoitik inkluso. Kale horietatik plazara gatoz gaurkoan. Elkarrekin, batera, indarrak batuta. Plaza betetzen jarraitzeko asmoarekin gatoz. Falta dira oraindik, batzuk hainbat kilometrora. Bueltatu ezinean, ekarriko ditugu. Durangoko EH Bildu aurkeztera gatoz plazara. Eskerrekoen eta abertzaleen batasuna. Bildu eta Aralarren arteko indar metaketa Durangon. Lan amankomuna eta udal talde bateratua martxan dugu. Jada, 8 zinegotzi. Alkatetza duen indar politikoak beste. Botuetan lehenengo indar politikoa. Bai lagunok, Durangoko lehen indar politikoa. Aurkeztera gatoz.
Hau da ez da ametsa. Durangon aldaketa eskura daukagu. Durangon posible da aldaketa. Indarrak batuz eredu aldaketa bultzatu nahi dugu Durangon, udaletxean, kaleetan eta plazan. Izan ere, udaletxetik plazara zabaldu nahi dugu udala. Urteetan, udal iluna begitan du zaigu. Iluna, opakua, urrunaz iruditu zaigu. Erakundeen zurruntasuna apurtu gura dugu. Udal garden eta parte hartzailea nahi dugu. Durangarren zerbitzura, herritarra. Indarrak batuz Durango parekide eta feminista bultzatu nahi dugu. Hainbat eraso sexista bizi izan dugu azkenaldian, eta eredu heteropatriarkalaren kontrako borrokarekin konpromisoa berresten dugu, Durangoko EH Bilduko emakume eta gizonok. Indarrak batuz, Durango kulturalki bizia bultzatu gura dugu. Euskal kulturaren erreferentea dugu Durango urteko aste batean. Urte osoan zehar ere kulturgintza bizia dugu, nahi dugu. Azpigitura kulturaletan, kalean, lonjetan, kultura sortu, bultzatu, bizi, gozatu, partekatu. Eta kultura bizi dugu, euskaraz bizi dugu. Durangoko egoera soziolinguistikoa kontutan hartuta, jakinda nondik gatozen, jakitun berri honetan jatorri ezberdinetako lagunak elkartu garela, jakinda askori euskara ikasteko, euskaraz bizi eta gozatzeko eskubidea ukatu egin zaiela. Durangon elkarrekin euskaraz bizi eta disfrutatu gura dugu. Indarrak batuz, Durango gazteekin bultzatu nahi dugu, gazten parte hartzearekin, autogestioa eta autoantolaketa bultzatuz. Indarrak batuz, eredu soziala eta integratzailea bultzatu gura dugu Durangon. Gutxien dutenen eskubideen defentsa eginez, errespetatuz langileen eskubideak, gizarte eta pertsonen prekarizazioaren kontra eginez, babestuz nagusiak, zainduz, bultzatuz osasun eta zerbitzu sozialak, aplikatuz kudeaketan irizpide etikoak. Durango ere agortuta dagoen eredu baten isla izan da. Saldu, ereiki, saldu, espekulatu, sorpetu, porlana, etxebizitza espekulazio objektu bihurtuta eta ez eskubidea. Gain kostu itzelekin amaitu diren obra publikoak, kudeaketa arduragabea. Burbuilaren ajeak ditugu orain, murrizketak, zorrak, finantzazio erasoak, langabezia, langileen eskubideak murrizteko saiakerak, prekaritatea, etxebizitza hutzak bankuen eskuetan, inondik inora joango ez den tren batek modu bezatian urutatzen du Durango eta Izurtzako arteko muga. Xautuz beste gauza askoren erabili ezin dut dirua. Eredu desarrollista eta espekulatzaile hori sekulan ez da jasangarria izan. Gaur egun ez da bideragarria. Agortuta dago, antzutu da, ezin du gehiago eman. Eredu aldaketa bultzatu gura dugu Durangon. Beste eredu baterantz, jauzi estrategikorako momentua da. Trantsizio ekologikoa martxan jarri behar dugu Durangon. Garapen eredu berri baterantz. Jasangarria, autozentratua, soziala, parte hartzailea, tokiko sareak eta harremanak indartuz. Gerorako garapen sozioekonomikoa herritarren eskuetan hartuz. Beraien zerbitzura, zuen zerbitzura, justua, jasangarria eta bideragarria. Indarrak batuz, eredu aldaketa bultzatu gura dugu. Eta bidea bera aldaketaren isla izatea nahi dugu. Bidea bera da helburu. Aldaketa ez dute sortzi zinegotzia bakarri bultzatuko. Guztien artean egingo dugu. Benetako aldaketa izatea gura badugu. Kale desberdinetatik etorri gara gaur plazara, indarrak batuz. Amets komun batek bultzatuta. Kale horiek importanteak izan dira eta badira plazarako bide hau ibiltzeko. Baina plaza honetara beste bide batzuetatik ere etortzeko aukera dago. Eta badira ere kaletan baino plazan bertan erosoago sentitzen direnak eta zaretenak. Durangoko EH Bilduk aldaketarako subjektu politikoa tresna izan gura du. Aldaketarako eta parte hartze politikorako tresna. Auzoetan, asanbladetan, kaleetan, udaletxean, plazan, irekia, anitza, parte hartzailea. Herritarrea, askea eta askatzailea. Durango berri bat daramagu bihotzean, mundu berri bat ere badaramagu. Amets batek ekarri gaitu gaur plazara. Indarrak batuz eskura daukagu. Ezer ez dago aurrez idatzita, baina oinarriak ondo finkatzen ari gara. Indarra batuz eredu aldaketa baterantz, eta martzan gara.